Jose Mari Gorroñok, Gernika Lumoko alkateak eta Iñaki Gorroñok alkateordeak udalerriko Merkatu Plaza bizitatu dute. Erosketak egin ondoren alkateak Gernikan astelenero ospatzen den merkatuaren garrantziari buruz hitz egin du, ekoizleen lana goraipatuz eta ohitura hau mantentzearen eta sustatzearen garrantzia azpimarratuz. Bueno, dakizunez Gernikako plazie, da Euskadiz importantiena. Segaitxik, dekozelako 5.000 metro karratu baino gehiago, eran azalera hori da, kokatute zentro-zentroan, eta gero, bentako puestoak, die 368. Deuretatik, 288, soloko geusek saltzeko, eta artizauek, ogize, estizie eta loko geus. Zerdeko Gernikako plaziek? Gernikako plaziedeko hortik aparte, jente asko datorrela, inguruko herrizetakoak, Busturialde guztikoak, musikin azitxe berberarte, ele harti bai, Markine, Lekitxo, Ispaster, mugize aldetik, eta arratiatik, bai. Hau da, ez bakarrik saldut erosi itxeko geusek, bai, topak eta leku bet, jenten arteko erlazioa dauen leku da. Eta gero, saltzen diren produktuak, die konservante barik, bertokoak, kalidade honekoak, eta hau oitxura, hau kostumbrie ez da galdu behar, zedadana ona. Alde batetik, erlazioa jentien artien, da beste alde batetik, genero ona, osasunerako ona dan generoa. Eta hau da, esaten da moduen tesoro bat. Hau tesoroa zainduen bida, eta gu gauzu daletzetik hau potentzizetako eta albada indergizia emoteko. Ze amene, ustalien da urrira arte, 1.000 persona pasetan dire asteren guztietan amendik. Eta hau, emidak galdu barik, potentzia eukizia. Da horretako gauramen, konpratxo bat oketxe.